deitu dugu, ELA, Komisiones, UGT, Lankide eta LAB. Zinbesteko ikusten dugu sektore honetan negoziatzea hitzarmena, izan ere 2021-etik daramagu hitzarmena blokeatuta, patronalaren jarrera blokeoa eta inmobilismoa delako. Gure sindikatuon proposamena da lehenik eta behin KPI-a bermatzea eta bestalde batetik lanaldia murriztea. Hala ere, atzo elkartu ginen patronalarekin eta berriz ere mehatxuzko tonuarekin eta beti erabiltzen dituen argudio berak erabili zituen, berriz ere esateko beraien proposamena mantentzen dutela eta ez dutela kontuta, hau ez zuten horrela aipatu, baina gure ustez honen islada da ez dutela kontutan hartzen sektoreko errealitatea ezta langileen eskakizunak eta aldarrikapenak.